magikoa. Gorputza inurriturik. Erleak behar ditugu. Zergatik ez kastore zulo bat? Itxoin pixka batean, itxoin denok. Zientzia erakusketa bat baino ez da. Zientzia erakusketa bat baino ez? Eta ezin dugu eguzki energiazko makina malabarista erabili? Ez Ralfi, aurtengo gaia beste bat da. Elkarrekin bizi diren animaliak. Hona hemen oinarriak, izena emateko horrian. Animalia batzuk bakarrik bizi dira, baina beste batzuk taldean bizi eta lan egiten dute. Kontu zatzean! Gora burua! Aurrera, aurrera! Egundoko bisitaria ekarri dut eskolara. Hona hemen lagunok! Kaixo aurrak! Bandereño! Bisitaria zapaldu duzu ia! Ai, ama! Zein bisitari? Nire laguna, inurria! Begira nola dabilen, ez alda harrigarria. Nora joango otera. Lasai, inurritxo, edo norazoa zela ere osorik iristen lagunduko dizut. Ze inurri eta ze inurri ondo, Kixa. Zientzia erakusketarako lan aukeratu behar dugu. Zientziaren ganako grina. Entzun, Muski, badakizu non jarri dudan gure kamera hori? Hara non dagoen. Ez, nire inurria! Non ote dago? Kixa, zure inurria nire malbazuri opila jan nahian dabil. Horrexetarako sartu da ona. Jatekoaren bila zebilen. Ez kezkatu, inurritxo. Arnolek gustura asko banatuko du opila zurekin. Egun osoa inurri hori zaintzen eman behar duzu? Aizue, agian inurriari buruzko zerbait egin genezake zientzia erakusketarako? Nire ikerketen arabera, batagoen lekuan gehiago egon ohi dira. Alaxe da, Dorotia, inurriak elkarrekin bizi dira inurritegietan. Baina inurriekin zer egin? Hormirudi bat? Maketaren bat? Kontuz kamerarekin, Muski! Nire lengua eskolan muskarrek ez zuten filmik egiten. Hori da, film bat egingo dugu! Izar naturala da! Ez dago zalantzarik! Nire inurriaren bidaiak deituko diogu! Inurri bati buruzko filma? Egia esan, ez da bateri ideia txarra. Ideia bikaina da! Ideia paregabea! Egin dezagun film bat! Neuk idatziko dut inurri sudur luze bati buruzko gidoia. Inurri fantea. Ulertzen? Ekere idatzi nahi nuke. Elkarrekin egin dezakezue. Eta guk zer? Inurrien paperak egin ditzakezue. Zer esan behar dugu? Nor da izarra? Nire inurria, jakina? Filma zuzenduko baduzu, Kixa, hau beharko duzu. Nik? Zuzendu? Nik uste nuen zuk. Zeure ideia izan da? Ara! Zuzendaria naiz! Film osoa neure eskuetan dago. Has gaitezen ba! Akzioa! Nola egiten ote du hori? Andereñok izkurne, jantziak egin ditzakezu. Mil esker, Carlos. Ederki ba, lagunok. Hauxe da. Egon pixka batean. Hauxe da egin behar duguna. Goazen muskerraren atzetik. Ederki, Muski. Eutxio zutinko. Inurriak! Baina, zein da nirea? Begira zenbat. Nora ote doaz? Aizue lagunok, zergatik ezkoaz barrura. Ziur nago euria egingo duela. Baina nire inurria aurkitu behar dut. Nire izarra da. Eta ez dakit non dagoen. Nire ikerketen arabera, zure izarra Arnolen opilaren berri ematen ari zaio beste inurri guztiei. Bikain ibili zara hor, Dorozian. Inurriek ez dute hitz egiten, baina elkarrekin komunikatzen dira. Badakit, western bat izango da. Jatekoaren bila dabilen inurri batek aurkitu egingo du eta bestei esatera doa. Oso ona, Ralfi, oso ona. Bazka morroia deituko diogu. Ondo esan duzu, Carlos. Janari bila dabilen inurria bazka inurri bat da. Bazka morroia izen egokia da Kixaren inurriarentzat. Andereño, kanpo ekintzarik egingo aldugu. Bai, ez zaude inurrikitan? Inurrikitan, oso ona, ederra da benetan. Hori alda. Hori da nire inurria. Ez dut uste, Kixa.
Zuzendari autobusera! Zuzendari autobusera! Ez. Andereño, baina ez daukagu izarrik, galdu egin zaigu. Ezin dut filmik egin izarrik gabe. Egia da, Kixa, baina ez duzu izarrik faltako. Lotu alak! Bagoaz eta! Berriro! Txikitzen ari gara! Malbazuri opil txiki batean bageunde bezala sentitzen naiz. Eta alaxe da. Begira, jakitzat hartu gaituzte. Uste nuen inurriak izan behar genuela, ez janaria. Banekien nik etxean geratu behar genuela. Patata zati erraldoia daramate hor aurrean. Orduan, Kixa, jan bilatzaile bat izango da gure protagonista? Eta guk janari gisa parte hartu behar aldugu. Andereño kizkurne sentitzen dut, baina ez dut uste hori protagonista egokia denik. Entzun duzu, Carlos? Bazka inurriak ez du balio. Zergatik ez, horixe da zure inurria. Badakit, Carlos, baina hobeto pentsatu dut. Drama gehiago behar dut. Zerbait zirraragarria. Hobe, ez bazenu hori esan. Baina nonote gaude. Inurritegi bat! Andereño, filmatzeko toki ezin hobean gaude. Sekulakoa da. Inurriak hurbil-hurbiletik ezagutuko ditugu. Hemen dago nire izarra. Tira, lagunok, film hau nire ardurapean dago. Inurritegia aztertu ondoren esango dizuet zer egin behar duzuen. Guazen, muski! Guazen hemendik! Hasierako sekuentzia oso ona izan da, Kixa. Harrapatu egin nau, hartu alduk muski. Zergatik sartu ote dira inurri erraldoi horiek gure platoan? Kanpoan ari gara filmatzen, ez platoan. Inurritegia zaintzen ari direla dirudi, ez da, Carlos? Mundiala! Kixa, inurri soldadu bat protagonista. Ez dakit da, Ralfi. Izugarria izan liteke, inurrien galaxietako gerra. Bai, ezin hobea pantalla hundian, soinu estereoan eta... Eta usain bizio sisteman. Usain bizio esan du? Zaindariek antenak erabiltzen dituzte lagunak garen usaintzeko. Gu zaintzen ari dira. Horixe batin. Inurriek ez dute hitzik ulertzen, baina zera... usainak bai. Euren usaina daukagun aztertzen ari dira. Hoiek usaindu nahi dutena nik badakit zer den. Desodorantea. Carlos! Ez da txarra, gidoian sartuko dut. Oiek ez dute desodoranterik erabiltzen. Baina gai kimiko usaintxu batzuk sortzen dituzte feromonak. Feromonak? Feromonak! Aiba, kili-kili egiten dira. Zer dau? Tira, aurrak, orain inurrien usain berbera daukagu. Benetan? Bai, eta inurri soldaduek inurritegietan sartzen utziko digute. Nik beti esaten dudan lez, izan zurrak eta zaindu sudurrak. Inurrien usaina daukat, beti nahi izan dudana. Benetan, Ralfi? Baita nik ere. Ai, ama. Usnaketa hon batek beste bat merezi du. Barkatu. Kili-kili egiten dute. Sekulakoa! Opa, muski, horra sartu eta gure izarra aurkitu behar dugu. Gu ere bagato. Tira, Phoebe, zer daukagu orain arte? Beno, filma ez da ez bazka inurriei ez inurri soldaduei buruzkoa. Baina zeri buruzkoa da, Kixa. Ezin dugu gidorik egin izarrik gabe. Utzi da zue pentsatzen. Lasai ez kezkatu, sortze prozesuaren parte bat hau. Historioa asmatzen ari da. Haizue, begira honi! Aiba! Nora ote doaz? Lanetik irteteko ordua dirudi. Begira, Kixa, zenbat inurri aukeran. Ederki, norbere tokira! Zeintzu dira gure tokiak ba? Ez algara makillatuko. Nik ez daukat hauen bat ere antzik. Eta zein da istorioa? Eta protagonista? Pentsatzen ari naiz.
Hautagai gehiegi agertu dira bapatean. Aizu, Kixa. Eurekin lan egitea lagungarri izan daiteke. Hobe dugu elkar ezagutzea. Ez gara inurri baten barruan sartuko, ez da? Ez, Arnold, baina Phoebe zuzen dadin. Beroiek ulertzeko aztertu egin behar ditugu. Bikaina ideia, antzazpen metodo horixe. Entzun denok! Aztertu inurriak, sentitu inurriak izan inurri. Akzioa! Honek bere burua igurtzitzen du. Eta hauan kamiazkatzen ari da. Oso ongi, Arnold. Izan inurri. Nik egin ditut gaurko igurtziak dutxan. Agian euren buruak garbitzen ari dira. Tim, izugarri logiko ibili zara. Hauek elkarri musuka ari dira. Kixa, badakit, amodiozko bat egingo dugu. Inurreo eta Julieta. Carlos! Inurri hauek ez dabiltza musuka. Ez, bata besteari zerbait ematen ari zaizkie. Bai, niri ere ematen didate, xehetu ondoren. Zer da hori? Malbazurio pila, edo zein itxuratan ezagutuko nuke. Orduan janaria pasatzen diote elkarri. Egundokoa, inurri janari eramale bat protagonista. Imaginatzen duzu? Bai erixe, Carlos, eta ez digu balio. Inurri batek janaria pasazion behin beste bati? Ez alduzu uste zerbait falta duela. Hau ere ez. Tira, Kixa, izar bat behar dugu. Bestela hemen barruan inurrituko gara. Ulertzen? Inurritu! Carlos! Nahikoa da! Badakit protagonista behar dugula, baina ez dut egokirik aurkitzen! Oi! Norberen lagunarekin, Lagundu! Ez ainazkar! Segi grabatzen, muski! Guazen euren atzetik, harrapaketa ezena bikaina da. Egon pixka bat, zer dago hemen? Harrapaketaren ezena lehenengoa. Nera zoazte baina. Zer daramate ba? Zizareak ematen dute. Moztu, moztu, moztu! Zizarerik ez, film hau inurri bati buruzkoa da. Berriz ere gauzak niri ematen, inurria ematen dutala. Ez dakit, Arnold, baina umetxo bat aukazula dirudi. Behar bada umetxo bat da benetan, inurrikume bat. Osondo, Phoebe, inurrikumeak dira. Arrautzatik irten ondoren, larba bihurtzen dira. Horixe, larbak, hasiera. Non ikusi duzuzuk larbei buruzko filmik. Ez dakit, baina ederra egingo genuke. Ederrak dira, bai. Baina ez dute ezer egiten. Ez dago historiorik, ez inolako akziorik. Larbak hemendik eramaten ari dira. Hori ez alda akzioa. Eta zergatik eramaten dituzte? Horra hor misterioa. Para, larbak bero edukitzen saiatzen dira. Alaxe da, Tim. Inurri erizainek larbak mugitzen dituzte temperatura egokian gordetzeko. Nire izeba erizaina da. Badakit, ona izena. Inurri osakidetza. Moztu, moztu, moztu! Orain zer, Kixa? Uste dut ez dela ideia txarra, baina zerbait falta du ez da nahikoa. Non dago arriskua, misterioa. Begira! Zer dira gauza hoiek? Itxoin! Ez dut akzioa esan! Lagunok, zertan ari zarete? Pupak! Larbek pupa izeneko zigotak egiten dituzte. Tira, lagunok. Pentsatu ondo. Begira, nola hartuko dugu protagonistatzat talako pupak bat? Pupa esaten da. Bakarra denean pupa da. Pupak plurala da. Pupak, pupa edo dena delakoa. Historio interesgarria litzateke. Dokumental ederra egingo genuke. Dokumentala? Ez da pentsatu ere, Carlos. Kut maisuaren gelak behiei buruzko bat egin zuen iaz gogoratzen? Orain artekoa laburtuko dizut. Gure protagonista ez da bazka inurri bat. Ez inurri soldadua, ez erizaina, ez larba, ez da pupa ere. Kixa, ez zaigu inurririk geratzen. Tira ba, zer moduz arrautza? Ez asko zere okerrago izango da. Andereñok izkurne? Nondik datoz inurrien arrautzak? Oso galdera ona, Phoebe. Arrautzak erruten dituena, erregina da. Erregina? Andereño, genio bat zara. Carlos, erregina protagonista ezin hobea da. Imagina zazu, erreginaren esklusiba bat. Egia da, urre purua. Aupa, zeren zain gaude. Goazen!
Nondikoaz? Ona sortze prozesua berriz ere. Goazen hortik. Barkatu zuzendari, normala aldaura hormetatik iragaztea. Aitzuloa behera datorrenean ikusiko duzue inurriek zelan harrigarria egingo dute. Zer esan duzu? Aitzuloa behera datorrenean? Ederki aurrok, lurrera denok! Moztu! Ederki lagunok, ez beldurtu, berehala kanpoan egongo. Begira inurri hoiei. Euriak inurritegia ondatu du, eta berreraikuntza lanari ekin diote. Ongiti, hori da euren lana inurri langileak dira. Kixa! Langilei buruzko filma egin behar dugu. Horra akzioa, nahi beste drama eta zirrara. Bai, baina ze inurri langile. Beno, aukeratu bat. Erregina da protagonista, horrelakoa bat bakarra dagoelako. Baina... Fidatu nitaz, neu nahi zuzendaria, goazen erreginaren bila. Horregon behar du, Kixa. Irrikitan zaude? Jakina, Phoebe. Film honek denetarik edukiko du. Akzioa, drama, zirrara eta batez ere benetako izar bat. Azkar, erreginaren aurrean makurtu behar dugu. Agenterik edukiko aldu. Erregina oso garrantzitsua da. Baliteke, baina non ote dago. Ara, hortxe dago. Handiena da. Ez alda ederra. Hori da erregina? Hori da erregina. Baina horrek ez du ezer egiten. Hori lan bikaina. Nola ezetz, asko egiten du. Ez da horrela, andereño? Alaxe da bai, Kixa. Bera da arrautzak erruten dituen bakarra. Arrautza errundu amaitu da. Hor ez dago filmik, Kixa. Nola ezetz, plano hurbil bat hartuko diogu. Eta gero, atzera egingo dugu, eta... Ezin da, Kixa. Erregina bai, baina izarra ez da. Orduan azkenean zer egingo dugu. Ezerrez, beti egingo dut. Eta gainera ez du atertzen, ez da harritzekoa. Ez, mila esker, nahiago dut oinez joan, plai egitea merezi dut. Zarra. Nork esango tezidan filma hau zuzentzeko, orain guztion zientzia erakusketa ondatu dut. Kixa! Zuzendari oker baino okerragoa naiz. Ez horixe. Ba, naiz, talde oso arriskuan jarri dut eta ez daukagu ez filmik ez da protagonistarik ere. Baina zer diozu erreginaz? Arrautzak erruten beste ezer ez daki horrek. Baina arrautzarik ez palego, inurririk ere legoke. Eta janari bila dabiltzan inurririk ez palego, erreginik ere legoke. Bai, ulertzen dut. Eta bazka inurriengatik ez palitz inorke luke jatekorik edukiko. Eta inurri langilerik gabe, akabo inurritegia. Eta soldadurik ez palego, babesik gabe egongo lirateke. Bai, ez dago protagonista bakarra. Denak dira garrantzitsuak. Phoebe, esmatu dugu! Inurri guztiei buruzkoa izan behar du. Inurri guztiak eta euren arteko elkarlana. Kixa, zuzen zabiltza. Jakina zuzen nabilena, zuzendaria naiz, guazen. Nora zoazte baina, inurriei buruzko film bat egin behar dugu. Protagonistarik gabe, utzazu. Inurriak esan dut, ez inurria. Hemen ez dago izar bakarra. Denak dira protagonista. Bai, nork bere lana egin behar du inurritegia aurrera ateratzeko. Geuk ere nork berea egin behar dugu filma egin alizateko. Ahaztu filma! Pasa jauzia! Aizue, eta inurriak zer! Nik esaten dudan lez, akzioa. Mil esker, andereño! Moztu! Inurriak salbatu behar ditugu. Lupa erabil dezagun. Sarrera itxiko dugu. Wanda, Ralfi, Carlos, Phoebe, eutxiango partetik. Dorothea, Arnold, mi andereño. Gora! Kixa, sekulakoa da. Hondamen film bat da. Eta ona izenburua. Ibaiak eraman ezin izan zuena. Inurritegia salbatu genuen eta azkenean atertu eta eguzkia irten zen.
amaitu da! Biba! Harrigarria izan da. Nola egin duzue? Nik ez dut ezer egin, kixaren ideia izan da. Bai, baina nik enuen ezer egingo. Phoebe gabe. Eta nik enuen ezer egingo Arnold gabe. Eta nik enuen ezer egingo Dorothian gabe. Eta nik enuen ezer egingo Carlos gabe. Eta nik enuen ezer egingo Wanda gabe. Bere lana oso garrantzi inurritsua izan da. Eta nik enuen ezer egingo Tim gabe. Eta nik enuen ezer egingo Ralphi Eta gabe. nik enuen ezer egingo Andereño gabe. Eta nik enuen ezer egingo autobusik gabe. Baina inork ez zuen ezer egingo inspirazio iturririk gabe. Inurriak. Nik esaten dudan lez, hobe inurritu inuzentetu baino. Andereñak izkurre! Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Ederki muski, den-denek jakingo dute film horretan zein gogor jardun duzun lanean. Utzidazu dei honi erantzuten. Esan? Kaixo, autobus magikoan lan egiten duzu? Hoixe, ekoizlean nauzu. Oietako bat. Nik dakidanez, milaka inurri daude inurritegi batean. Baina zuenean 127 baino ez ditut zenbatu. Orduan, zu inurri zenbatzailea zara. Ezta? Aha, orain badakit nork idatzi dituen txiste txarroiek. Tira, egia da, zuzen zaude. Milaka inurri egoten dira, baina ez daukagu horren beste estra kontratatzeko dirurik. Eta milaka espezie desberdin ere badaude. Eta zuek bat baino ez duzue erakutsi. Egia hori ere. 11.000 klase daude. Beste intsektu sozial guztiak batera baino gehiago. Eta ez duzu esan ikusi ditugun inurri guztiak emeak zirela. Bai, eta inuzu, garri, damutzen gara horretaz. Kolonia bateko ia inurri guztiak emeak dira. Arrak gutxi dira, eta erregina estaltzeko baino ez dute balio. Besterik? Bai, lagunak bereizteko baino gehiagorako erabiltzen dituzte feromonak. Janarian ondagoen edo beste dozer elkarri esateko balio dute. Gure hitzak bezalakoak dira eurentzat. Aizu, mutikon, benetan azkarra zara gero? Bai, enaiz inusentea. Inuzentea. Harrapatu zaituztet. Azken deia, benetan, hitz ematen dizut. Kaixo, ona autobus magikoa. Oskar sarien batzordekoa naiz. Deitu egin aldiguzu. Bai, galdera bat neukan oinarriei buruz. Kameralaririk onenaren sarirako aukera aldaiteke zera muskerrik.